Azkoitiko Matadixen gaude, Euskal Herriko kultura alternatiboaren arnasgune batean. Beste gauza askoren artean, musika bizitzeko eta ulertzeko beste modu batzuk daudela aldarrikatzeko gunea da honakoa. Bertan du entsegu lokalak gure gaurko talde protagonistak, Ro taldeak. Bertan sortzen dituzte kantuak, emozioetatik eta sentimenduetatik abiatuta, modu askean. Musika abentura ezberdinetan ibili eta gero, Ro taldea martxan jartzen da 2017 urtean. Taldekideak batu eta kantuak sortzen hasten da taldea. Zigitzen 2017 erdialdino, Gontzalo eta Bixo zigitzen, beste talde batzutan ibili eta gero, hasek bukau joanin. Musikin segitzeko gauke ginen, eta zigitzen Bixo baharrik. Ordura arte roketik etorri gaitu, beti rock and rolla jotzen, rokaiten segitzeo, baina pixket aldatzen eginen asuntua. Da horretia zigitzen, Bixok juntau da lokalin geldiu eta zeu zeiteko gaukin. Baina etxien eginen, etxeko bikin oso motza ikuste ginen, orduan zigitzen jende bila. Eta orduan sartu joan Gorka, gero Ira eta azken Iker sartuan, eta taldi osau ginen 2017 bukaerago. Eta no juntau itxan, da horra zigitzen ja formi ematen kantuei eta dana, da arrezkeo 2018 ata itxan single batzuk, bi single digitalak, eta kontzerto batzuk ingurau itxan, 2018 bukaerako. Eta horra zigitzen, 2019 beste single bat, eta gero ja oin etorri den disko luzia bat eginen. Musikalki post-rock giro instrumentaletan sakontzen du taldeak. Nabardurak badira, baina bizkarrezurra argia da. Ni guztia bazie bai dala post-rocka, baina gero baiz elektronik izartzea momentu hortan horria joku asko mateula. Eta gero bagoitze bere instrumentu jotzeko erike zeun nundi datorren, bidez Iker gexo metaletiken igual, ni neu rocketiken, da Gorka stonerra, metala, hor bai danan nazketa bat da, bagoitze bere kantuik behan puntu matexona da, nahiz post-rocka izen hildue, hor gero baduela, esan daka mezera nabardura batzuk, diferente zartzen da, aldea hondi xeituna elektronikia. Ditu digabe, batipat, justu diskun bat desente sartu dena, aurreko kantu ginda konparauta. Ni uste danok, nahiz eta talde, bagoitzei talde desberdin gustatzen zizkuk. Hori dala bek. Baria handi sezio guztun arabera, baina bai baziok gauze komun bat gustatzakuna bintzet. Da nahiko erreza izan de prozesuen zaiotan da bintzet, ez? Taldi alkarri pasau eta afinia beti topatzek. Topa izan diago bintzet eta erreza izan de prozesua. Kantu gehiago orduan da estilo bat topatzeko. Gorka, Josu, Inigo eta Iker izan ditugu elkarrizketan. Mikel falta da. Elektronika sartzen du berak kantuetan. Ro taldearen musikari identitate puntu bat emanez. Diskuen ikusteat, neko garbi zaukena eta ekarrizuna erabat ja burun formi zaukena bentzen Gorka zala. Beak garbi zaukena zan ze nundi gungo zin kantuek eta bai ikustezula garbi elektronika parti nuen zien. Mikelek egitezuna zen, Gorkak esan ala holako zehozen ahianik da Mikelek zeitzun topatzezun. Bai soinue, nola junbertzun, ez? Pixke dut? Bai, ala zizentzan, bai. Igual soinu mota bat igual topatzeko nahian da behak egin da, behak egin kapazia asko daukeola soinu eta topatzeko eta hola, eta bai, errez modatze ginen nahi izan, bai. Teklau ebiltzei, pare azinte, eta gero programauteko baziek. Gitarrek gidatzen dituzte kantuak. Inigo eta Gorkaren 6 soketatik abiatzen dira zirriborroak. Ondoren, beste instrumentuek bakoitzaren nortasuna jartzen dute. Gontzalo esan duen bezala, azkenin honek ja ideieneko garbi zegoen diskoako bintzetez. Hasieran bat jere eta egitxan singleakin izende bat prozesu bat alkarrez hautzeko ez. Gontzalo banik bai alkarrekin bizi gozun jodi hau. Baina bestela talde bezala geu ez gitxan ez hautzen da, izende prozesu bat alkarrez hautzeko jotzen. Baina ja diskue preparatzen egitxanin bai Gorka neko garbi zauzkeala kantuek eta diskuen unduin noa jo bertzun
Orduan behar gitarristi izan da, behar gartizitxan riffeko melodi baziek bintzat, eta horti partiu dio. Gero bakoitze bere ekarpenak egin da, bere ideak eta... Ensaio dana grabau, eta grababala etxea jun, atxu, eta urrungo ensaioako nire hau etzite gustatzen, fuera. Batek ezatu almazun nire hau etzite gustatzen, hola, fuera. Hau dana, baina gero esateko, hau ez diatik guztien, ez di hartetzen. Kantone hau ez di berbeste zoz topa hartu dago. Ro taldearen disko berria musika bidai bat da. Ahots nagusi baten faltan, sentimenduek eta emozioek gidatzen dituzte kantuak. Musika eta musika tresnen mesedetan. Bai, du ipe. Eta kasu hontako, nahi behintzat etorri ziten burua, igual, diskoarekin, igual historio batek kontatzea, ez? Eta singularkia hartuta kantu bakoitza, igual zegoz esatea, baina orokorrinek bost kantuak, historio bat kontatzea. Orduan, hartu lehizke, banan-bana gaitzeko aukera emate du, eta baita ere, disko zue gaitzeko aukera ere bai, eta netzat orokorrin askoz zentzu gehiago hartzegu disko zua dituta, ez? Obra kontzeptuala ez da, baina nahi du historio bat kontatzea, eta kantu bakoitza dauka bere esan nahia, ez? Bai titularekin erlazioare baduka, eta orokorrin hori izan bizkete asmu, ez? Eta era batea ustete, oin denbora pizket pasadola eta horian kontun hartute, denborak emateun ze horrekin, nahi iruditzezate kontatze gula ze, ez? Azkenin. Aitu debenak askok esan debena gauzidek, ez kantu bat bezala, baina dana viaje bat bezala gana, ez? Behetik gora hasi, bukaerie zehatzeko, ez? Dana histori bat bezala. Da gainera erlazioa ere baduka gaur egun bizitza eganakin epizkete kasualidades baduka erlazioa, ez? Azkenago kantu epizketola un poco de apokalipsis, rollo hori, eta gero beste gizarte bat, izan baditu, azkenago kantue, pizket ekartzeko hori. Elektronik ere bukaeran sartu. Gantatze izela, pizket, eta kasualidades gaina justo diskoa eta genuen konfinamentu garaixen, azken lotura mordu euskela. Eta elektronikare pizket, azkenengo kantutan, batiz bat azkenengo bi kantutan sartzearen arrazoiare hori ere bada, ez? Ez dakit. Eta ez da eskorra izatearren, baina azkenengo kantu pizket tristi ere bada, hola en plan, rollit hori ere emate iso, ez? Atalase diskoko 5 kantuak iraupen luzekoak dira. Laburrenak 5 minutu ditu, luzeenak 10 minututik gora, eta tartean beste 3ak. Hor ez diola behitzen 3 minutu o 8 minutu izan, kantu berduna hartu izan dio kontun, behintzat, ez? Eta inoiz ez deula moztu, ez dara kantua luze egidala, tukatzean atokatzen, eta... Kantu bukatzen bukatzek. Historixe kontauta honin, orduntxe. Ez eta esperandu, azkenin kantue, normalin, esate nola hasiko, zi historixo kontako dugu, nola kontako dugu. Ez, pixket gorka esan zuen, ni nahiak kantua hoazti hola eta hola jutie, gero jaizti pixket, da melodi bat zartzie, ala nolagu, da gero ondorenin pixke isotzen jun, lertu, eta ia lasaitasuna adibidez. Prozesu horian nahi hau arte, partean again arte, ez da kantu bukaute dako, parte hoxek betire aldein daizke. Nik udalen osan duen bezala, ez paldi mazagu parte batek ez balma ikutzen barrue, parte horreztu bale iso. Betire ikutzeko zentzu horrek nahi ditula gauzak. Kantu bakoitzaren barnean egoera ezberdinak daude.
Intentsitate ezberdinak, une lasaiak, momentu gogorrak eta kantu ia gehienetan eztanda moduko bat. Danetan, ez? Igual danetan zio, Eztanda ezberdinak zaude, igual. Batzuk tortixu egin bestigaz. Baina berdi bat, ez? Zakiat. Bai. Adibidez, jaiteran estanda ze hori askoz melankolikoa da, askoz... Kontenidu gode, bai. Exactamente, bai. Aurretik interlude baten da honare, ez kantu oso planu edo, horretziok, baterik etziok, ez da ere, etxotik. Baina egixedek, kantu hauetan bai izan deula, igual, bada hola estanda hori. Igual aurreko singleetan da, etzaon, singleakin batera eta egon kanto motzetan da, etzeon estanda hori. Igual horren bilere... Bile junbe eskauitu gare bai, ez? Jotzen nahi aiz, intensidadie gora, intensidadi bera, eta betire nahi eskatzei boom hori eskauitu. Eta gero nahi uste kontune hartute Iker Dabixo igual metal mundutik gatozelare bai, azkenin betire pizkede, kaina pizke berdeu eta igual horire bilatzagute gea. Taldearen indargune bat soinua da. Hori izan zen entsegu lokaleko lehen lana, soinua finkatzea. Afinazioak, konpasak eta erritmo saiakera ezberdinak landu dituzte horretarako. Sonidu bai, jardundi hau lokalin da proba egiten, da bai pedalakin, da bai amplitxekin, da sonidu bilauna zen. Fina iso etziok asko ikututa. Estandarra bitzi hau, batzuten reola, baina... Bizkontako bai, baina gehiago nik usteat dala berezine konpasak irute iztek, estila betiko 4x4-ek. Bazaude parea kanto konpas normaletatik ertetzebenak, da jotze gore hasieran ezuan erraza, hau txute onda beti 4x4 baten jotzea, beste konpas bat hartzek, eta jotzeko ez gala erraza, eta gero ez erraza ez dara askotan, jotzegan hori aitzeko erraza izetie bai. Konpas hortan melodi bat ematie eta ez antzematie beste konpas bat jotzen izela. Sonidukin batea horrek badukela garrantzia. Bai, akoratzen gau nola oinatiko neska etorrezan kontzertu menin da. Zaion naiz dantza egin, baina batzutan ezin nun. Taldearen lehen grabaketek formatu digitalean ikusi zuten argia. Sarean zintzilikatu zituzten, formatu fisikoan argitaratu gabe. Zintasune baino goxonik izagonean, gaur egun musikia aitzeko, konsumitzeko gauzi aldauin dalako dek. Disku CD bat, jendik geruta gutxixo erosteik. Kotxine jende asko betzau CD aitzeko etxinez. Azkenin errazena de gordena hori entxufau da o Spotin, o YouTubeen, o musika geixena hor konsumitze, orduan bi kanto bat azitu gola, bi single eta errezodek zarin jartzia, da askoz geixo zabaltzek, ire musikia. Eta mantentzia aktibuen, hilero bat atatzen, hortin bi atatzitu bi fase diferentetan. Zeinen genian, inkluso diskoik ezakatzia. Hasiera baten, holaxe juti. Epe bat. Epe bat, Gero bai, kontzertu ondoen egin da jendi etortzen zikula esaten diskuen noizkoa eta erde uste, disku noizkoa eta erde uste, balda uste, erosti nahiat, presentazio karta bezelare ondotzio, disko bat egitzio fizikoki, baina... Lehen disko luzea Gaztain estudioetan grabatua izan da, zestoan, eta teknikari lanetan Inaut Gaztaina garitu da. 3 egunetan grabatu ziren disko honetako 5 kantuak. Ondo baina egin grabatzia erra izan dut. Eskuz hauek eta guai jeilana, azkarre jeilana, sonido hona eta zio diskui, eta azkarra emote egon gatxo egin dut bat. Bai, gaztetatik ezautzen genean behare bai, hemen bertako izen da, eta
erreza izendek, behak lan haitea. Errexia eta azkarra. Behak edo berrez ulertzezula zen nahi genuen, bere aholkuk ematez izkian asko sartu gabe, eta oso. Bai, denbora gutxi zaban da, ideiare garbi zaban ez, ba. 300etan grabatu ginean dana. 300 eukigitxean dana grabatzeko, behak libre zauzken 300 nola, etzakuna inorre estudizun, eta 300etan dana. Claro, kaso honetan diskoa ez genaukan horren asimilaute ez, hola, de hecho, azkenengo 3 astetan hon ginen isi egunero ensaiatzen, osea, claro. Bai, hor juntauzikoan alde batetiken kantuk prestau gabe zaudela, beste aldetiken Arnaukin egin behar genuen da Zarazo Zaiakin batea banda sonora hori, eta diskue. Orduan, ja, hola, zer egin behar dugu, nola egin behar dugu ez zio denboreik. Ezinezko ematezun gauz bat. Azkenengo bilebete terri oso intensu grupun. Zen gauza asko egin behar, da denbora gutxi. Hori, ez du dixoa jun berri. Da, eukitzie 300 bakarriken, azkenin gauzak ondo matitu, ez dituko maten. 4 egun zaudean, da 3 grabaen. Ederra bai izan guk dano bateak grabatzie, baina arrisku hori bazauan dano bateak grabatzen hasi eta bate faiatzen ja toma horre festival iso. Eta horren pixket segururera jokau ginen. Disko, zuzeneko emanaldiak dira taldea ikusteko leku egokiena. Kontzertu intentsoak dira, erabatekoak. Diskoan grabatutakoa zuzenean defendatzea dute helburu. Asko ensaiatu hau. Ensaio asko zio bat. Asko ensaiatzea. Lan ondizien zigorratzetik lokalinetan. Objektibo hori, baina ez direktua jutea bloke bat izatea, direktu. Bestela musika horrek bai galtzeula zentzu ez. Espaldi maidan agor batea sonatzen, da korteanak eta espaldi maidu gondo egiten. Desinflatezak, taldea direkteko propuesti behintzat. Kontzertu ikiztza honienen saiatzen segitzen denean eta beti aktiboa manteniu gara, bentzit. Soinu aldaulekek, gauza Soinu batzuten. beti aldago, da intentzia ere beti aldago, direktu baten beti aukek indar hori, ez? Saiaura alain ginela, disku bat iten, gero defendible izatea. Bazaudela gauza fantasma batzu sartzi igual gehiago, baina saia ginela, gero kumpliko genuen gauz bat iten. Exactamente. Diskoa Kutxa Fundazioaren beka bati esker grabatu eta argitaratzen da. Taldea ezagutara emateaz gain, zuzenekoak lortzen eta bidea eginez lagundu du Kutxak. Bai, gurutza aukera hona izan dek, bai. Hasieran flipaen ginen, hor sartu betxean indaz gakinean ez dara. Ze izen gogoan, hor sartu betxeara, baina, hartzerroan, baina gero aukeri eman zigu jazaldixen daulao festivaletan jotzeko, Atlantikaldian daulao festivaletan, da grupo azidarri batentzat daulao lekutan jotziek, eston suertidek. Grupo azidarri batentzat egozen kontzertu lotzie jazaiedek, daula gotan sartzia. Diskuena azkenin diru laguntza bat gehiago, baina ezautzea emati, inok ezautzeztun talde bat, eta golpea gaina jende desenteko leku batzutan jotzea aukera hori. Guretzea aukera oso honez. Eta bertan geuden taldien artien ezaututare kolaborazio joan bat beste erteneko aukeri ere bai, eta... Zara egin da ginen kolaborazio horti ertentzian, jende ezautzea aukeri emateik, eta... Uda honetan kontzerturen bat eskaini du taldeak, baino bitartean entsegu lokalean ari dira lanean. Aldutenean diskoa aurkezten jarraitu nahi dute, eta aurrera begirako asmoak ere badituzte. Helburu bai, beti hori, jotzie, baino... Hotze aldan kontzertuanak eman, eta tarti dagoen bitarti, pixkana komposatzen hasi, Bai, lana beti zio gehiago. Pelikula bateko soinu bandain. Hori ondik gene hortzak bat. Ondik gene barrun guztua ingo nukeen gauza, talde bezala. Eta hori bai dela garai hauetan asekibilio igual kontzertu emati baino. Bat ematopa ber, pelikulik grabatzen da, gu nahi gaituna, baina.